Egunon guztioi, hasiera emango diogu dagoeneko gaurko saioari, eta lehen da bizi mila esker gurekin egoteagati alako larun bata zoragarri batean eta euskitzu batean. Gainera jakinda ausnartzera eta lanera gatozela. Mila esker bihotzez. Gure helburua eta helburu nagusiena izaten da gurean, zuek eroso sentiaraztea da, gustora sentitzea, gozatzea, eta batez ere lortzea gure proiektuaren parte izatea. Ea lortzen dugun. Besterik gabe, mila esker berriz ere, eta hitza emango diot Iñaki Dorronsoro plazaolari, Euskara Ikaskuntzako lehendakaria. Egunon berriz ere, eta berriz ere beak esan duen bezala, hasi behar dut eskerrak emanez. Onera hurbildu zareten guztioi, eta gehien bat gaur goizean egiten duen eguraldi zoragarri honi kontuan hartuta. Pixka bat gure paperak banatu ditugu, nik nire sarreran egingo dute Euskara Ikaskuntzaren inguruko aurkezpen konzeptual bat, gero beak gure gaur egun abian daukagun prozesuaren inguruan zehaztapenak emango ditu, eta gero bukaeran Xavier Alkorta, kongresuko lehendakariak, pixka bat kongresuaren diseinuaren inguruan agerpenak egingo ditu. Orduan, Euskara Ikaskuntzaren konzeptualizazioko posizionamentuaren inguruan, gaur hemen kutxa zientzia espazio honetan gauden ezkero, konzeptu bat erabiliko dut oinarri bezala. Eta perspektiba hortatik, Euskara Ikaskuntzaren gaurko zeregin nagusie bat da Euskal Herri eta Euskal Herritarron eta Euskal Komunitate Globalaren inteligentzia kolektiboa martxan jarri eta mugiarazi eta hortik ezagutza, proposamenak, planteamentuak, gure elkar konzeptualizazio konbergentzia batera eraman, muga administratiboak, ideologikoak, politikoak gaindituz. Definizio improvisatu bat inteligentzia kolektibo hori zer den esanez, azkenean inteligentzia kolektiboa da inteligentzia individual batzuek osatutako sare dinamiko bat. Eta nik uste dut gaurko eszenarioan ere gure herri honetan oso garrantzitsua dela eta hor kokatzen da Euskara Ikaskuntza, muga pilaoa dauzkagu, muga hoien gainetik espazio amankomun bat pentsamenturako, debaterako eta ikerketarako ere bai, herri honen erronka nagusien inguruan. Bigarren kontzeptua pixka bat hemen agertu nahi nuen ala, da guk Euskara Ikaskuntza sorreran oso kutsu akademikoa, garai hartako egoera zenekoa, gure Euskara Ikaskuntza sortu zutenen arazo eta kezka nagusietakoa izan zen Euskal Herrian unibertsitate bat ez egotea, eta hasieratik Euskal Herriko unibertsitate bat sortzeko helburu batekin, beste gauza batzuen artean sortu zen. Eta gero urteetan zehar Euskara Ikaskuntzak bere antolakuntzaren ikuspuntutik eta bere lan egiteko moldeetik, pixka bat eskema akademiko batzuen barruan mugitu da. Gaur egun aldatu egin dugu gure posizionamentua, gu ez gera akademia bat, naiz eta akademiarekin lan estua egiten saiatu. Gu nahi dugu ikuspuntu hortatik akademian sortzen den ezagutza estrukturatua, esplizitua eta gizartearen artean zubilanak eta lehen esan duen bezala inteligentzia hori pixka bat mugitzeko erakunde bat bezala ikusten dugu gure burua. Horretarako, momentu honetan, baita esango dizuet, badauzkagu herri honetan antolatuta espazio, atzo bertan izan genuen jakiundeko 10. urte horren ospatu genuen,
urte horrena eta batzar nagusia, eta hor dago, hor daukagu, maila akademikoan eta goi mailan, ja, esparru bat, Euskal Herri osoaren perspektibatik funtzionatzen ari dena, eta esparru horretan, ba, hor daude Euskal Herriko unibertsitate guztietako erretoreak. Eta ordan, Euskal Ikaskuntza bezala, ba, hor ere txertatuta gaude, eta hor daukagu harreman zuzena eta erosoa mundu akademikoarekin. Eta unibertsitate askokin, era formal batean, ba, harremanetan gaude eta lanean ari gira. Ordan, joaren kontzeptua da, gu ez gara akademiak, gure posizionamentoa da akademia eta gizartearen artean dinamikak eta zubilanak ezagutzaren esparruan egiteko, eta ezagutza sozializatzeko, eta Euskal Herriko gizartetik ere ezagutza akademia dara bideratzeko eta lan hortarako posizionatutako erakunde bat. Pluridisciplinarra gerra, da beste ezaugarri bat, akademia klasikoa gaur ere oraindik daude antolatuta sailkapen zientifikoen arabera. Euskal Ikaskuntza dago antolatuta, Euskal Herriko erronka eta gai eta problematika konkretu batzuen inguruan. Eta gero Beatrizek azalduko duen bezalaxe, gure lan guztia daukagu antolatuta, olako hautatu ditugun gai batzuen inguruan. Planteamentu pluridisziplinar batean eta herrikoi batean. Eta pixka bat bukatzeko, kontzeptualizazio hau 2014ean onartu genuen gure batzarrean, eta hurrengo pausua izan zen, eta zein dira Euskal Herrian gaurko egunean ikusten ditugun erronka nagusiak, eta bost eregun zabal estrategikoak onartu genituen. Lehenengoa da, oinarrian dagoen eremu bat da, euskera, euskeraren soziolinguistika, eta euskeraren etorkizuna, hori da, gure herriaren oinarrizko zutabe bertebratzaile garrantzitsu bat. Bigarrena da, hori txertatzen dena da, gure kultura eta gure identitatea. Hirugarrena da, arlo sozioekonomikoa, eredu sozioekonomikoak eta enpresa ereduak. Laugarrena da, marko juridiko-politikoan, Euskal Herriaren artikulazio juridiko-politikoa, eta gero, etorkizunari begira, etorkizuneko estenario deitzen digun ere muri. Bombilatxo, gure arbolatxo, ezagutzen duzen arbolatxo hortako bombilatxo hori. Orduan, hor lanean ari gira, nik gaur, hausnarketa iriki bat bezala, momentu honetan ari gira baita babesten, eta hori da bere denbora eramango duena beste eremu bat, euskaldunon historiaren eta historiografiaren eremu bat. Zergatik, jende asko pentsatzen dugu herri baten bertebraziorako eta kohesiorako hiru elementu nagusi daudela: hizkuntza, hezkuntza eta historia. Eta asko pentsatzen dugu euskaldunok historia arloan badaukagula zer egina. Baina hori inkubazio lanetan dago. Orduan, bost eremu horietan lan egiten du Eusko Ikaskuntzak, eta eremu horietako bakoitzean proiektu konkretu bat, ekinez programa, entzunda zuena, antolatu genuen, no? Ja, orain dela bi urte eta erdi, eta hor prozesu bat abian jarrita daukagu, lanean ari gera, eta gaur da proiektu hortako ekitaldi oso importante bat, beste ekitaldi askorekin abian jartzen ari garena, eta aurten mendeurruna denez kongresuan hemengo ondorioak eta proposamenak saiatu garelako mai gainean hartzeko. Eta hemen bukatzen dut, orduan Beatrizek ja esplikatuko dugu detaile pixka bat gehiagorekin, orain momentu honetan eramaten ari garen pausoak eta programak eta gero Xabierrek kongresua bera nola daukagun antolatuta. Mila esker bukatzeko, eta lan ona egin dezagun denon artean. Eskerrik asko, Iñaki. Bueno, Iñakik kokatu gaitu, ez da, Euskal Ikaskuntzan eta Euskal Ikaskuntzaren eginkizunean. Eta berak aipatu ditun arloak arbolontan irudikatzen dira. Nahi sartuko, berak oso ondo azaldu du eta. Baina azken finean, aurten abian dugun prozesu hau, atzetik datorren ibilbide bada, eta emarkatzen gaituna erantzukizun
gune batean. Eusko Ikaskuntza oindala 100 urte jaio zen, gaur egun dakan erantzukizun berari erantzuteko. Gertatzen da, gaur beste gizarte eredu badakagula, beste konplexotasun baten aurrean gaudela, eta goera horri egokitu behar zaiola. Eta Eusko Ikaskuntza bera, bere burua, egoera horri egokitu dio bere burua, ez da? Beraz, Eusko Ikaskuntzaren erronka denon arteko erantzun bideak bilatzea da. Gauden momentu honetan, ez da? Momentu konplexu batean, eta ziurgabetasunez osatutako egoera batean. Prozesu horretan, Iñakik aipatu daren prozesu horretan, azken finean, eskakizun bat heldu zitzaion Eusko Ikaskuntzari. Eta eskakizun horretan, bi galdera nagusi botatzen zian, ez da? Nola kokatu Euskal Lurraldeak mundu global honetan, eta zer nolako tresnak behar ditugun identifikatu, asmatu, sortu, planteatzen diren erronkei, erronka sozialak, erronka kulturalak, erronka soziopolitikoak, erronka sozioekonomikoak, ze tresna behar ditugun identifikatu eta iraiki denon artean gune konplexu eta ziurgabe honetan. Hori da, galdetu zitzaiona Eusko Ikaskuntzari. Sinpleak, galderak, bidea konplexuagoa ziurrenik. Baina erronka hori hartu du Eusko Ikaskuntzak eta erantzukizunez nahi dio erantzun aurten betetzen dituen 100 urtea hontan, ez da? Momentu simboliko handia da, erantzukizun handiko momentua, eta 18. kongresura eramango gaitun bide honetan, lortu behar dugu, behar ditugun tresna horiek irudikatzeko bideak asmatzen jotea denon artean, eta askoren artean, eta desberdinen artean. Eta horrela hasi ginean, galdera orokorra hauetatik, indarrak, energiak, pertsonak, ezagutzak konfluitzen hasi. Eta gure lehengo bidea izan zen, bueno, gerora irudikatzeko, etorkizuna eraikitzeko, behar dugu jakin zein puntutan gauden. Eta batez ere, zein puntutan gauden hortan, diagnosi bat posible dioguna deitzea, nola interpretatzen dugun egungo egoera. Eta egungo egoerak ditun erronkak. Eta hori posible izango da ahalik eta begirada anitzenak biltzen baldin baditugu. Eta hori izan zen gure lehengo abia puntua. Goazen astera diagnosi batetik eta egin dezagun ibilbide bat propositiboa izan dadila, eta goazen astera diagnosi batetik liburu berdea deitzen dioguna, bukatzeko liburuzturi baterako oinarrietan. Nola zer behar dugun gure etorkizuna eraikitzeko ditugun erronka horiei erantzunez. Garbi genuena, ibilbideo hasi genuenean, prozesua irekia eta metatzailea izan behar zuela. Begirada anitzak behar genitun biltzea. Eta prozesualki, pixkanaka, pausuak emanez, ideiak, kontzeptuak, pilatzen, metatzen joan behar ginela modu ireki batean. Beste ideia bat garbia genuen hasieratik, aplikatu behar genuen irakurketa poliedrikoa izan behar zela. Hau da, disziplinarteko tasuna bakarrik ez genuela aplikatu behar, hori ere, erronka handia da, disziplina desberdinetatik lurraldea eta lurraldetasuna hitz egin behar genuen, hurbilpen teoriko desberdinetatik ikasi behar genuela errealitate interpretatzen, esaten dugunean poliedriko idea hori ere lurraldetasunaren perspektibatik ere, lurralde narratiba bakoitzatik ikasi behar genuela errealitatea irakurtzen, eta ikasi ere ezagutza multzo, lehen Iñakik aipatu du ez da, multzo anitzetan dagoela. Eta gure eginkizuna izan behar dela multzo anitz horiek konektatzen eta kateatzen hastea. Begirada poliedrikoa zentzu hortan. Eta noski, hurbilpen, sentsibilitate desberdinetatik begiratuta. Eta horrela hasi ginen gure liburu berdearekin. Liburu berdeak eskainiko duena, hor dokumentuetan badakazu aurkibidea, ezta? Zer nolako aurkibide zabala dakar eta zer nolako puntuak ikutzen ditun. Liburu berdearekin nahi genuen esan, lurraldea, lurraldetasunaz, zeharka gurutzatzen diren, txirikordatzen diren ardatz guztien inguruan, kontzeptu, ideia, marko desberdinak pilatzen jotea. Gure helburua ez da konsensua bilatzea, baizik eta ideia desberdinak pilatzen jotea. Emaitza,
lasterokiko dugu, bi aste barru plazaratuko dugu, emaitza ikusiko duzue, ideia askotan kontrajarriak aurkituko ditugu. Baina helburua da, lantresna bat eskaintzea, ikustea zenolako begirada, perspektiba, narratiba desberdinak egon daitezken gure erronkeen diagnosia egiterakoan. Hori da gure helburua. Tresna ireki gisa aurkezten dugu, denon artean osatzen joango dana. Eta gaurko eginkizun bat bada hori. Herritarren begirada gehitzea, orain arte hor parte hartu duten, ba, ausartuko naiz esatera, ia 600 pertsona aditu eta eragileak gehien bat, eta orain gaurko helburu bat bada horri herritarren begirada gehitzea, kontrastean jartzea. Bueno, nola egin bide propositiboa? Garbi dago, gure izan behar dela metatzailea eta konplizitate kateak sortzen joan behar dugula. Askoren artean egin behar dugula hau. Eta jarraitzen dugu gure bide metatzaile kooperatibo hori eraiki nahian. Denon artean eta askoren artean eraiki behar dugu. Eta hemen funtsezkoa zen, gure emaitza nahi baldin badugu esatea, izatea askorena, eta batez ere, herri estrategia baterako behar ditun oinarriak identifikatzea, behar genitula lotzea herritarrak, eragile sozialak, adituak eta erakundeak. Eta lotzea helburu batekin eta eginkizun desberdinekin. Denok egiko dugu eginkizun bat eta erantzukizun bat. Herritarren maila hauen eginkizuna eta egin beharrekoa izango da galderak planteatzea. Liburu berdea osatu bai, baina funtsezkoa. Gaur landuko ditugun gaien inguruan ze galdera sortzean ditugu, ondo pentsatu beharreko galderak, zeren galdera horiek luzatuko diegu maiatzan ekainean landuko diren gizarte foroetara. Eta hor, eragile sozialak bilduko ditugu. Eta eragilei eskatuko diegu gaur hemendi galdetzen den horri erantzutea. Eta erantzutea estenatoki aukerekin. Ze irten behi di, ze estenatoki planteatzen dizkiguten eragileak da hemendik dakagun erantzukizun bat. Ze galdera planteatzen diegun eurei. Esan beharra dago, astu egin zait eta hau importantea da, ikusi duzu ez da, liburu berdeak ditu hainbat gai, hainbat gai. Lehenetxe egin ditugu batzuk. Ulertu dituguna direla lehenetxe beharrekoak, bueno, liburu zuri baterako oinarriak esartzen juteko. Hor daude, badakazue hori ere, zehaztapen gehiagorekin banatu zaizuen dokumentazioan. Baina gobernantza demokratikoan, bueno, gaur landuko ditugun gaiak dira, ez da, Euskal Lurraldeen harremanak instantzia zabalagoekin edo barrura begirako harremanak, ez da, kohesio politikoa eta demokratizazioa. Beste bultza handi bat, pertsonekin lotuta dagoena, gure jendeak, gizarte eta kultura, anistasuna eta kohesio bideak ditugu hausnarketa gai, edabideen sistema eta testu inguru digitala. Garapen sozioekonomikoan, hiru gai lehenetsi dira, dagoeneko gauzatu dira herritar maioiek, eta herritar maioietan, garatu diren gaiak izan dira ongizate eredua, beste bat enpresa eredua eta lan harremanak, eta hirugarrenik lurralde estrategiak eta ingurumena. Eta bukatzeko euskararekin, ez da, zeolako estenatokia irudikatzen dugun, hemendik beste belaunaldi bati begira, euskararekin. Beti, eskema honekin, kapitalak, aktibuak, sinergiak, energiak uztartuz, estenatokiak irudikatu, arkitektura propositiboak eraikitzeko. Bueno, hor ginean, liburu berdea. Hor dago liburu berdea, gure diagnosia eta gaurko eginkizuna herritarren mailei begira. Horri ekarpena gehitu, herritarren begiradakin. Urrengo pausua, hemendik sortzen diren galderak, eragilei galdetuko diegu. Luzatuko dizkiegu galderak, erantzun baten zain. Eta erantzun hori izango da, estenatoki aukeren arabera. Eta azkeneko pausua, kongresua izango litzateke. Euskik askuntzaren 18. kongresua. Hortaz, zehaztapen gehiagorekin, Xabier Alkortak, kongresuko presidenteak, bukaeran, emango dizkigu pista gehiago. Bakarrik esan, konplizitate kate honetan, liburu zuri bateren oinarriak finkatze prozesu honetan,
herritarrak, eragileak eta adituak eta erakundeak ateatze hontan, kongresu hontan bilatuko duguna, gai ez, gai jungo dan kongresu hau, gero Xabier gehiago azalduko du, baina bilatuko duguna da, herritarren galderei planteatu denari. Gehi, eragile sozialek irudikatzen dituzten estenatoki aukerei, aditu eskatuko diegu arkitektura bideak proposatzea, erakundetze bideak. Eta gure kongresuaren helburua eta erronka izango litzake, euskal gizarteari eskaintzea liburu zuri bateko oinarriak gakoak diren gai hauetan. Gobernantza demokratikoarekin lotutakoa, gaur landuko duna, garapen sozioekonomikoarekin lotutakoak, gizartea, kultura, gure jendearekin, anistasunarekin, kohesioarekin lotutakoa, eta euskararen etorkizunarekin lotutakoa. Eta hor kokatzen da. Bide horretan kokatzen da gaurko saioa. Gaurko saioan, boleroso, gozatu egingo dugu, baina badakago erantzukizuna. Erantzukizuna da, bai, hor proposatzen den liburu berde horri, materialetan, eskemetan jaso ditugu gai bakoitzarekin lotutako gakoak, horiei zuen begirada gehitzea, ekarpena gehitzea, kontrastea egitea, eta lehen esandakoa. Galderak identifikatu eta proposatu eragile soziali luzatzeko. Beraz, erantzukizuna handia da, baina gozatu egingo dugu bidean. Jan ia isiltzeko eta ialanean azkarrazteko eta ordua betetzeko, esan, bueno, nola irudikatuko dugun saioa. Orain, atsedenaldien aurretik, bi lan dinamika izango ditugu. Bat oso laburtxoa, balioekin lotuta, gure balio soziopolitikoak, bueno, nola, gure balio bilduma nola ikusten dugun, hor proposamen badakagu, gero Mario Zubiak azalduko du, hor proposamen badakagu, dinamika txikitsu bat izango da, baina zuen ekarpenak eta kontrastea jasotzeko. Bigarren dinamikan, jasartzen gara, gure gobernantza demokratikoaren gaian bete-betean, bigarren dinamikan jarriko gara kanpora begirako harremanei aztertzen. Globalizazioa, Europa eta estatuak izango dira elementuak. Eta beti izango da dinamika berdina. Ekarpena luzatu, lehentasunak horren arabera, eta hortik sortu ez da, zuen nahiak, lehentasunak eta galderak eragile luzatzeko. Bukatuko genuke saioa 12:45 eta atsedenaldi bat edukiko dugu, tartea dakagu solasean jarraitzeko, pixka gozatzeko. Eta poliki-poliki joango gara. Eta nik uste besterik gabe hasi egingo garela lanean. Bai? Eta hasiko dugu bigarren lehengo dinamikari bidea ematen. Eta hortarako Mario Zubiagari esango diot igotzeko, Mario Zubiaga gobernantza demokratikoko lantaldeko burua da, eta berari emango dio, bueno, EHUko irakaslea, zientzia politikoetan aditua eta doktore, eta da gure motore, gure taldearen motore. Eskerrik asko, Beatriz, eskerrik asko guztioi, gaur hemen biltzeagatik. Iñakik eta Beatrizek aipatu duten proiektuak dauka azkenean Eusko Ikaskuntzaren arima eta espiritua. Eta bere espiritua, esan bezala da, herri hausnarketarako lankidetza eremu bat, eremu kooperatibo bat eskaintzea euskal gizarteari. Hori da helburua, besterik ez. Helburu ambiziosoa, baino era berean oso helburu ederra. Lankidetza eremua eta herri hausnarketa bat egiteko lankidetza eremua orain une honetan eta gaurko saioan oinarrituta dago, esan bezala, liburu berdean. Hor ikusiko dituzuen eduki guztiak, bai balioei dagozkienak, baita ere Euskal Lurraldeen harremanei dagozkionak, Euskal Lurraldeen kohesio politikoa, gobernantza eta bestelakoei dagozkienak. Hoie guztiak bi urtetako prozesu luze eta sakomaten emaitza dira. Liburu berdean, datorren astean edo urrengoan aurkeztuko den liburu berdean jasotzen direnak. Jasotzen diren laburpen sintetikoak. Ikusiko dituzuen eduki horiek eta arloka ikusiko dituzuen horiek dira neurri batean liburu berde horien
sintesi laburtxoak, azkenean gaurko saioa, herritarren maila bezala definitzen dugun saio hau errezteko. Errezteko, ze noski, ezin da kudeatu 150 orrialdeko liburu berde bat, holako prozesu parte hartzaile batean. Eremu kooperatiboa, lankidetza eremua materiali dagokionean, eta nik uste hori ere aipatzen importantea dela, esan bezala gaur liburu berdea da. Baina honekin lotuta eta gobernantza demokratikoa izanik gaurko goi titulua, beste berri bat ere emateko unean ikuste dut iritsi dela. Joan den astean, zehaztu dalako azkenean, Eusko Ikaskuntzari egokituko zaiola, Eusko Legebiltzarrean, alderdien artean osatzen ari diren autogobernua erreformatzeko sintesi lanen prozesu parte hartzailea. Guri egokitu zaigu prozesu parte hartzaile hori, hortaz alderdi gehiago osatu dituzten oinarrien sintesi horiek eskura izango ditugu datorren astetik aurrera, eta material horrekin, ez da material hau, antzekoa izango da zenbait gaietan, beste zenbait gaietan, ez? Material horrekin herritarrak bilduko ditugu berriz ere ekainaren 9an hiru hiriburuetan. Uste informazio hori ere gaur botatzea importantea dela, ze nahiko genuke zuetariko askotasko eta zuek deituta beste horren beste egun horretan ekainaren 9an Donostian, Bilbon eta Gasteizen egingo dien herritarren mailetan biltzea. Egun horretan ez da liburu berdea landuko, egun horretan landuko diren edukiak esan bezala izango dira alderdi politikoek proposatutako autogobernurako reformarako oinarriak edo oinarri horien sintesia. Hori zan pixka bat, kokatzearen, gobernantza demokratiko titulu hori ikusita kokatzearen aipatu nahi nuena. Eta labur, zen guztia badala garaia denok pixka maian biltzeko eta solasteko. Hor ikuste dituzuenak, idatzita ikuste dituzuenak dira, gure balio sistemaren inguruan askotan entzun ditugun ideiak, askotan entzun ditugun deskribapenak. Gizarte zibil sendoa omen edo badugula, nortasun berezitua argita garbi darroa askotan, kulturan, politikan, hizkuntzan, ardatz batzu daudela euskal lurralde guztiak zeharkatzen dituztenak, eta ardatz horien trinkotzeak erakusten duela nortasun edo identitate berezitu bat. Lurralde fisikoa ere oso anitza dela, ez bakarrik lurralde soziala edo lurralde ideologikoa, lurralde fisikoa ere oso anitza dela, askotan esan hori da, Nafarroak berak ere biltzen ditula munduan dauden ia-ia eremu klimatiko guztiak, akaso falta zaigu parte bat tropikala, baina hori pentsatzen dut denbora laburrean ere, Euskal Herriak izango dula tamalez ingurune tropikal bat ere, hori falta zaigu, Nafarroak ere ez dut uste hori duenik, oraingoz, hemen daude Nafar batzuk, eta pentsatzen dut horri buruz ere komentatuko dugula zeozer. Berdintasunaren eta kohesioaren aldeko konpromisua ez da gaurkoa, luzea da, iraunkorra, da iraunkorra izan da, eta horrek azkenean eramaten gaitu ongizate eredu propio bat nahi izatea. Gogoa badugu defendatzeko gure oraingo ongizate eredua, eta ez bakarri defendatzeko duguna, baizik eta hori ere sakontzeko. Demokrazia erradikalaren aldeko apostua esaten dugunean, zenbait diagnostiko egin dira, zenbait lekutan, eta demokrazia erradikala kontzeptua atera zaigu handik eta hemendik. Zer dan demokrazia erradikala, ez dakigu, orain mailan guztion artean saiatuko gea zehazten zer dan, edo ze punturaino islatuta ikusten dugun gure burua demokrazia erradikal kontzeptu horretan, baina balore bezala, bai euskal lurraldetan nabarmena dela, erabakietan, erabaki publikoetan, erabaki kolektiboetan, herritarrok dugun parte hartzeko gogoa eta borondatea. Eta horrekin batera noski parte hartzeak eskatzen duen lankidetza. Lankidetza eta elkarkidetzarako joera. Askotan gainera nabarmendu dana historian zehar, eremuen arteko kolaborazioan edo elkarlanean. Eremu pribatuak eta eremu publiko edo instituzionalen artean. Eremu publikoa esaten dugunean, ez da bakarrik eredu instituzionala, eremu publikoa ere bada eremu komuna herritarra, horri batean. Gero horren inguruan ere beste ideia batzu botako ditugu urrengo atalean. Eta azkenik, beste hitz potolo bat, hori ere oso entzuna, eta askotan definitzeko zaila dana erresilientzia ditxosozko hori, ez da? Ze punturaino daukagun kapazitatea egoera larriei aurre egiteko, bortizkeria dela, edo krisi ekonomikoa dela, edo bestelako nolabait arazo edo larritasunei aurre egiteko daukagun, edo omen daukagun gaitasuna edo kapazitatea. Horiek izan dira, besteak beste, bi urte hauetako mintegietan jaso ditugun ideiak,
balioen inguruan. Orduan, dinamikaren helburua izango litzateke oso oso erresa. Ia gure burua islatua ikusten dugun, balio hoietan, eta ze punturaino ikusten dugun gure burua islatua, eta hortaz aparte, ze beste balio erantzi beharko geniozkioke zerrenda horri. Eta honen bestez, ba, solasean eta elkarlanean hasteko une iritsi da. Eskerrik asko.